Ni Txaro Arteaga Antza naiz. Ni goatzen naiz deitu zidatela aurkezteko jasaldia. Bai, baino euskaraz eta erderaz egiten badet. Eta baietz denak baino garaertan nahiko arraroa zen. Atera nitzan eta esan nun, Gabon. Eta jende guztia isildu zen, baino izan zen, osea, ez dakizu, nik uste ez ziala usartu edo, ez dakizu, kanpotar jende asko etortzen zen, edo, nizan, Gabon. Eta ordu ezkeroztik, 11 urtez aurkeztu nuen ni jasaldia.